Eman izuen gehiago izango ginela. Hitz eman izuen hemen egongo ginela, indar gehiagorekin, ilusio gehiagorekin eta gogo gehiagorekin. Hitz eman izuen zuen buruangan sinetsiz gero lortu genezakeela. Lortu genezakeela lurraldea orekatzea eta desberdintasunekin amaitzea. Hitz eman izuen jauzia eman genezakeela. Hitz eman izuen zuek idatziko zenituztela Gipuzkoaren titularrak. Eta irabaziko genuela. Eta idatzi dituzue titularrak eta irabazi dugu. Zarete eta geu gara gaurko Gipuzkoaren argazkiaren protagonistak. Irabazi dugu indar gehiagorekin, zuen guztien lanari esker. Irabazi dugu kanpainan egin dugun lanagatik, baina batez ere irabazi dugu azken urteetan tokian toki eta herritarren eskutik egindako lanagatik. Hemen gaude eta hauteskundeak irabazi ditugu. Gipuzkoan lehenengo indarra gara. Gure hitzak gaur balio gehiago dauka eta konfirmatu da gure proiektua dela Gipuzkoarren gehiengoak babesten duena. Gipuzkoak erabaki du. Gipuzkoak erabaki du. Gipuzkoarrek nahi dute Euskal Herria Bilduk datorren aldundiaren lidergoa hartzea. Gipuzkoarrek esan dute herrialde honi eta dituen beharrei hobekien atxekitzen zaien proiektua Euskal Herria Bildurena dela. Konfirmatu da Gipuzkoarrek aurreikuspenarekin eta elkarlanean jardungo duen gobernua nahi dutela. Argi geratu da ere, jauzi bat emateko momentua badela eta hori exigitzen dutela herritarrek. Zaintzak eta zaintzaileen baldintzak duintzeko ordua dela esan dute Gipuzkoarrek, trantsizio energetiko eta ekologikora aurreratu eta lurraldea prestatzeko ordua dela, lurra zaintzeko ordua dela esan dute, enpresei laguntzak eman eta hauek garaiko erronka eta baldintzetara egokitu daitezen nahi dute Gipuzkoarrek. Gipuzkoarrek nahi dute aberastasuna era justuan birbanatzea, nahi dute gehien dutenak gehiago ordaindu dezaten guztion ongizatea bermatzeko. Nahi dituzte zerbitzu publikoak, nahi dituzte garraio garbiak eta lurralde osora iritsiko direnak txoko guztietara. Feminismoa nahi dute Gipuzkoarrek. Egiteko eta aritzeko praktika eta politika feministak aldarrikatu dituzte. Euskaratik eta euskaraz egin nahi dute gainera. Lehen mailakoa izan daitekeen herrialde honek munduko herrialde aurreratuenei bere hizkuntza propioarekin hitz egin diezaien nahi dute Gipuzkoarrek. Eta honek guztiak ezinbestean Euskal Herria Bildu esan nahi du. Euskal Herria Bildu. Esan genuen Gipuzkoari hobekien atxekitzen zitzaion proiektua zela Euskal Herria Bildurena eta konfirmatu da. Eta ez dugu nola nahi esaten. Esaten dugu gobernatu egiten dugulako, zuek
gobernatzen duzue, zuek. Herritarrekin eskuz esku egin dituzuelako azken lau urteetan posible herri hobeak Gipuzkoan. Egin duzue Errenterian, Zumaian, Ordizian, Orion, Hernanin, Usurbilen eta hainbat herritan. Ezagutzen gaituzte eta horregatik bozkatu gaituzte. Eta bozkatu zaituztete zuek, Arrasaten, Andoainen, Soraluzen, Pasaian, Eskoriatzan, Tolosan, guztira 53 herritan. Euskal Herria Bildu gehiago esaten genuen, eta orain hemen Euskal Herria Bildu gehiago dago, zalantzarik gabe, Euskal Herria Bildu gehiago. Eta momentu hau ere baliatu nahi nuke Juan Carlos Izagirre txalotzeko. Ezin ulertu daiteke garaipen hau Donostian izandako emaitzik gabe, Juan Carlos Izagirrek eta bere lantaldeak egin duten ekarpenik gabe, egin duten lanik gabe, eta merezitako txalo hori berarentzat zuzentzea nahi nuen. Konpromiso gehiago dago, zintzotasun gehiago dago, eta arrokeriarik gabeko arrotasun gehiago dago. Begietara begiratzen duen politika gehiago dago. Eta erdigunean jendearen beharrak eta bizitza hobeak jartzen dituena. Eta jendea, beti herritarrak erdigunean. Astebete baino ez da pasa hauteskundeak irabazi genituenetik eta nahikoa izan da batzuen eta besteen jarrerak argitzeko. Kanpainan zehar gobernantza kolaboratiboaz eta jendearen bizitzako betzeko politiken inguruan aritzen ziren berdinak aulki jokoan hasteko minutu bat bera ere ez dute galdu. Igandean herritarrek esandakoa entzun egin beharko lukete. Formula zaharrek jada ez dute balio eta momentu honetan ez dago ezer idatzita Gipuzkoan. Ez dago ezer idatzita. Eta non gaudegu? Non gaudegu? Maiatzaren 28an herritarrek jarri gintuzten, herritarrek jarri gaituzten toki berdinean gaudegu. Gaude proposamenetan eta lehen indarra izateak daukan erantzukizunean. Gipuzkoan gobernu zabal eta aurrerakoia osatzeko eta eratzeko eskua luzatua dugu. Gutxieneko programa baten baitan egin nahi dugu gainera. Edukien baitan, urrengo edukien baitan besteak beste. Lurraldearen garapena, zaintzaren eraldaketa, ehun industrialaren sustapena, etxebizitza, garraioa, euskara eta kultura, politika fiskala, ipar Euskal Herriarekin harremana. Eskaintza egina dugu, eta mezua argia da. Gipuzkoarren bizitzak hobetu eta Gipuzkoa lehen mailako herrialdea izan dadin lan egitea. Horixe da guk egingo duguna. Hor dago Euskal Herria Bildu eta hor aurkituko nauzue ni. El objetivo de Euskal Herria Bildu sigue intacto y nada está escrito todavía en Gipuzkoa. Seguimos con la mano tendida para conformar un gobierno amplio y de progreso que responda a los retos de época. Ofrecemos un programa de mínimos con los siguientes contenidos: el desarrollo del territorio, la transformación de los cuidados, la promoción de nuestro tejido industrial, vivienda, transporte, euskara y cultura, política fiscal, relaciones con Ipar Euskal Herria. Lo nuestro es una propuesta y una oferta que lleva un mensaje claro, inequívoco.
Nosotras y nosotros estamos para mejorar la vida de los y las guipuzcoanas y hacer de Guipúzcoa un territorio al nivel de los países más avanzados de Europa. Lo hacemos porque así creemos. Lo dijimos el mismo 28 de mayo y lo hemos dicho durante toda la campaña electoral. Aunque algunos hablaban de gobernanza colaborativa y de mejorar la vida de la gente, han tardado bien poco en empezar a jugar al juego de la silla. Los mismos de siempre, haciendo política de la forma viejuna, con el único interés de que todo siga igual. Deberían atender a lo que nos dijo la ciudadanía el domingo pasado. Las fórmulas del pasado ya no valen y nada está escrito de momento. Guipúzcoa es algo lo suficientemente serio como para reducirlo al juego de las sillas. Vuelvo a repetir, lo único que está escrito en este momento es el resultado electoral. Tenemos propuestas, tenemos la mano tendida y las puertas abiertas. Me encuentro en el mismo sitio en el que la gente de Guipúzcoa me colocó el 28 de mayo. Propuesta en mano y con la responsabilidad de ser la primera fuerza y quien tiene que liderar un gobierno amplio y de progreso, en el mismo sitio que nos puso la ciudadanía el 28 de mayo. Gertatzen dena gertatzen dela irabazi dugu. Gu herri hau askatasunera eramateko jaio ginen. Eta horretan jarraitzen dugu. Eta horretan jarraituko dugu. Irribarre batekin, inori ezkutatzeko horik ezer ez dugula, komunitatean, elkarrekin, bestela ezin ulertu litekeelako Gipuzkoa. Eskatzen dizuet lurralde osoan zabaldu dezazuen gaur hemen bildu dugun indarra eta bildu dugun poza. Inteligentzia eta politikaren onena zabaldu. Zuen herrietan zabaldu Gipuzkoa osoan inteligentzia eta politikaren onena. Inork ez zigun esan bidea erreza izango zenik, baina guk bidea egin dugu. Eta guk bidea egingo dugu. Egingo dugu. Uztailaren 23an erronka berri bat dauka herri honek eta bidea luzea baldin bada ere planteatzen zaigun 100 metroko lasterketa bakoitzari indarrez eta grinez eta maitasunez erantzungo diogu. Azken segunduraino, fotofinisheraino, gogoratu ze garrantzitsua den fotofinisheraino iristea. Egin dugu eta berriro egingo dugu, esan dizuedan bezala. Gurea. Askatasuna delako. Gora Euskal Herria askatuta.